batzuei eta giza eskubideen urraketa sistematiko horren eduki puntu batean kontzentzu bat du. Zer gertatu zen guda zibilean? Eta zer gertatu zen guda zibila eta gero? Gutxi gara giza eskubideen urraketen kategorietan. Jakinda bide judiziala itxi dala auzitegi gorenaren aldetik, agian baita ere autonomietatik legeak, dekretuak bultzatu beharko lirateke. Jakinda horiek bere mugak izaten dituztela. Orduan, esaterako, eta, gero sartzen gara elkarrizketan baldin baduzu, ezta? Euskadin, memoria legea egon zan Espainian. Baina gero Euskadin, baita ere bestelako tresna legislatiboak martxan jarri izan dira. Eta, esaterako, irailean indarrean sartu zan, giza eskubideen urraketen biktimen lege bat. Muga guzti egin, Baina, olako izenak erabiltzen dituen legea. Ahal dugu espero lege honetatik eta justizia emango digula? Ez. Auzitegi gorenak aldatzen duen ez duen bitartean, eta Espainiako autoritateen legegileek esku hartzen ez duten bitartean, auzitegien bidea itxita dago. Baina ez alda ona izango leku desberdinetatik eta gauza hauek bizirik daudela ikustaraztea. Ez alda ona izango legeak, gainera legeak baldin badira hobe, legeen bitartez, sikiera autonomian, mugitzen diren legeen bitartez, giza eskubideen urraketak gertatu ziren, eta pertsonak daude, aitortu gabe, oraindik ere. Eta honek, badu beste fokoa, ez du bakarri fokoa atzera begira guda zibiletik aurrerakoa, baina baita ere harrapatzen du 1960 urtetik aurrera. Zergatik ez agian etorkizunean lege honen bitartez atzerantz jun? 1980tik aurrerako politikak eta baita ere hemendik indar handiagoz bultzatzeko. Horrek ze lagunduko luke ikustarazten, hemen arazo bat dagoela konpondu gabe ikuspegi juridikotik. Tamaina handiagokoak diren nolabat neurrien zain. Hau esaten dut, ze biktimei buruz hitz egiten dugunean, eta giza eskubideen urraketa sistematikoen biktimak dira ere, batzuetan, nolabait leku desberdinetan kokatzen ditugu, poltsa desberdinetan, Espainiako perspektibatik behiratuta, ezberdintzen da memoria legea batetik, hor biktima batzu daude, eta bestetik terrorismoaren legea bestetik. Hor beste biktima batzu daude, ez da? Nire aburuz, nire iritzi apalean, funtsean, atzean dauden, errealitate horien atzean dauden injustiziak antzekoak dira, eta estatus antzekoa edukin beharko lukete eskubidei begira. Eta horregatik Euskadin, bestelako, eta Euskadi zari naiz, momentu honetan ez Nafarroan edo, baina bestelako nahaste badaukagu, gai hauek guztiak mugitzen direlako. Badaukagu goitik, memoria dekretu bat, memoria legea osatu zuena, eta horren bitartez aitortu egin dira, funtzionario publikoek hil zituzten pertsona batzuk giza eskubideak urratzen 1960tik aurrera, eta 1978 urtera arte, oin lege berria daukagu, zuen gandik begiratuta hemen, oin indarrean jarri dena, ikusiko dugu haber impugnatzen duen Espainiako gobernua, ze ziur nago ze kolore politikoa egon lakuan da, olako legerik ez genukeela, eta badago ere terrorismoaren legea ere propio daukaguna. Orduan, nire ustez, hemen badago ere beste frente estrategiko bat hausnarketarako eman beharko ligukena. Ze hemen badaukagu asko irabazteko, baina jakiten baldin badugu hemendik ezin dela espero benetako justizia. Ze hauek ezin dute eman benetako justizia. Orduan, nire ustez, eta bukatu alizateko, itxita dago bidea Espainian, arrazoia daukagu, giza eskubideen zuzenbide alde daukagulako, eta badira frente batzuk, borrokan jarraitzeko, borroka zibilizatuan, zuzenbidearen borroka zibilizatuan aurrera egiteko, eta hoize ez, duela gutxi, agure horrek eta esan zuen bezala, joa estoy en balao y moriré con las botas puestas. Esaten zuen, ateratzen zanean epaiketa batetik eta testigantza mondagero. Horrek mugituko du auzitegi horren agian ez. Mugituko ditu geure bihotzak, mugituko ditu geure empatiak, geure biktima hauekiko ikuspegia, mugituko aldu errelatoa, mugituko du. Orduan ikuste hortan ere badaukagula baikorrak izateko fronteska batzuk.